Orri berri bat gehitzeko, hemen eskumaldean pagina siguiente agertzen da. Klik eginda, bigarren orrialde batera pasatuko gara. Hemen fondoa berriro aldatu ahal izango dugu, eta orain ikasiko dugu zelan txertatu YouTubeko bideo bat. Hemen, más emanda, importar, esan dugun bezala, irudiak txertatu ahal ditugu. Bideoak txertatzeko izan daiteke drivean gordeta badugu, edo adibidez YouTubeko bideoak hemen txertatuz. Horretarako bideoaren edo kodea hartzen dugu edo URL-a. Adibidez, nik topatu dut bideo hau. Bideoaren URL-a kopiatuko dut, betik bezala, eta hemen txertatuko dut. Konfirmatzen dut esteka, onartu du bideoa eta orain gehituko dut. Eta hemen daukat bideoa.